Ongi etorri sortzearen biziposaren emanaldira. Eta berriro! Aniztasuna da biziposaren oinarrietako bat. Biziposan elkarteak ere baditugu. 36. Voluntarioak dira biziposako elkarteei eta biziposari berari laguntzen diotenak. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Gizarte hobeago bat egiten saiatzen ari gea, euskaratik eta euskaraz. Biziposa da kriston babesa. Niretzako biziposa da matasuna. Euskal sortzaileak eta elkarteak, elkarrekin aritzeak, gure ustetan badu indar eraildatzaile bat, indar eraikitzaile bat, eta eragiteko gaitasun handi bat, Eta, proiektu honek ere bere oinarri nagusi nagusia da elkarlana. Elkarlana Euskal Herriko sortzaile eta elkarteen artekoa. Jarrai dezagun epe luzeko ibilbide honetan guztiok elkarrekin sortzen, gozatzen, eraikitzen eta eraldatzen. Mila esker. Eta biziposaren lemarekin bat egiten dugu mundua guztiontzat izan beharko lukela esanez. Horregaitik, naizen elkartea biziposan barne dago. Haur eta gazte hauei ere ikusgarritasuna eman behar zaielako. Orain, Euskal Herriko Down Sindrome Fundazioko Mikel ezagutuko dugu. Niretzako biziposa da, niretzako matasuna depozik egoteaz. Aukera da, gurea. Bakardadea etorkinak sentitzen duena. Besarka da etorkinak behar duena. Eta bufanda, ez dakiz egaitik bururatu zaidan, agian laster negua etorriko delako eta beroa apur bat sentitu nahi dudalako. Gure zeinak derioko elkarte txiki bat da, eta gaixotasun arraroak daukaten edo ezintasun esanguratsu daukaten umen familiei laguntzeko edo sortu ginen. Aspanif, Erbi Espainia eta Ahosabai hautsia duten aurren familiak osatzen dugu. Gure helburu nagusia familiei informazioa eta laguntza eskaintzea da, baita gure seme-alabek jakitea bakarrak ez direla munduan.